Kaixo lagunok, gaur Axular elkarteak antolatu zuen aspaldiko partez dantza talde bat ikustera etorri gara. Gaur entsegu bat dago hemen eta astearte eta ostegunetan elkartzen dira Ermitaberri eskolan eta beraiekin mintzatuko gara ratotxo bat. Bueno, hementxe dugu Marimel, dantzari bat, eta kontatuko digu pixka bat, nola sortu zen ekimen hau, zer helburu dituzue? Begira, hau sortu zen Axular elkarteko bazkide tartean, pixka bat, herriko plazan, dantzatzeko, jendia dantzatzeko, horretarako. Bestetan izaten da 8etan herriko plazan dantza eta badirudi bakarrik azkeneko dantza da larrain dantzatzen zela, ez? Gainateko dantzak edo 8ko, edo porrusalda, edo fandango eta baten zuen nola inder gutxikin bezala zegoela. Orduan pentsatu zuten, hori. Axulartik atera zen ikastaro bat edo jendea animatzen zen eta ez da gehiago orain dela 3-4 urte horrela sortu zen eta helburua hori zen, herriko plazan dantzatzea, besterik. Eta bereziki zure helburua zein da? Hori bera, ongi pasatzea. Ikasten duzu? Hori xe baietz, bai. Nik aspaldidanik nauken gogoa musikoak ikasteko. Bai. Zugarramurdiko bestetara, baten naiz, eta han plazan dantzatzen dituzte musikoak. Mugan denez, gehien bat, dantzabegi parraldekoak dira ez. Baina hori mugan denez, herriko bestetan dantzatzen dituzte plazan eta kriston inbidie pasatzen duen ezin dantzatu. Eta adibidez, jende aurreko emanaldiak ere egiten dituzue? Edo besterik gabe hemen eskolan sartutak edo plazan? Bai, hemen eta gero udan plazan egiten dugu. Burlatako plazan? Burlatako plazan, baina udan, bakarrik. Oso ongi, eta zein da zure dantzari gogokoena edo maiteena? Zein dantza? Bai? Hemen dantzatzen ditugu negozen. Ez duzu bat bihotzekoa? Dena gustatzen zaizkit. Hemen ikasten dituguna dena gustatzen zaizkit. Musikoa pila bat. Hori zen nire ilusioa, musikoak ikastekoa, eta ikasi ditut eta oso gustora dago. Ikusten zaizu nola disfrutatzen duzu. Bueno, disfrutatzen duzu. Transmititzen duzu hori. Mila esker eta hurrengora arte. Zeren. Marcando swing, erdiska. Dobra. Pika. Ebatx. Marcando swing, erdiska. Dobra. Bueno, hemen badugu gure Fermina, burlatarra, bai? Bueno, gorein bai. Eta euskalduna, bai? Orduan pixka bat jakin nahiko genuke, talde honetan sartzeko, dantzak ikasteko, bazkidea izan behar den, Axularreko bazkidea. Bai, ez da bazkidea izan behar, irikia dago, ni adibidez ez naiz Axularreko kidea, baina, giroa asko gustatzen zait, eta orduan, hitz egin nuen lagun batzukin eta esan zidaten, eta oso ongi hartu ninduen etorri nintzenean, eta hemen nago, oso gustora. Eta ona sartzeko ezagutzaren bat izan behar du, edo zerotik hasi daiteke, dantzari fina izan behar du, edo ez? Bueno, ez. Ni ez naiz oso fina, orduan ez da behar. Baina gustuko duzu batzkenean, gustora sentitzen zara eta ikasten duzu. Eta ez duzu, nik bintzat ez nekien ezer, nik jauziak eta guk ez nituen ezagutzen. Ni herri batekoa naiz eta euskal dantzak bai dantzatzen ziren, baina jauziak ez.
eta ikasteko gogoan neukan, eta etorri nintzen, zer jakin gabe, baino irakasleak eta pazientzia hundiakin erakusten digute, eta oso ongi, bai, eta ez da behar, azkenean, gero orain din maila egin dira, daude batzuk gutxiko dakienak eta beste batzuk gehiago dakienak, orduan, segun zen mailatan montatzen zaren, hori nintzen zara, baina zenbat eta gehiago egin, orduan da gehiago hobetu. Eta zure dantzari gogokoena zein da? Nire dantzari gogokoena, nik uste dut jota. Jota? Bai, jota eta harinerinak eta betiko euskal dantza. Fandangoa eta, ez? Bai, betiko herriko festetako dantza hori dira. Ditut guztu, hauek bai oso gustora egiten ditut, baina haiekin beste gauz bat sentitzen dut. Eta orduan haiekin bakarrik ez gelditzeko, haiek eta hauek eta denek ikasteko bide izateakin, horrela gaude. Mila esker eta... Eskerrik asko zuen. Bale, hurrengora arte. Hurrengora arte, agur, gero arte. Gaurkoan ikusi dugu Burlata bizirik dagoela eta Burlatan ekimen asko euskaraz egiten direla ere. Eta hurrengoan gehiago eta hobeto haiekin hitz egingo dugu, praktikatuko dugu, mintzatuko gara. Bitartean, euskaraz bizi eta euskaraz mintzatu.